eta behin itxaronpetzu begiratu behar diogula etorkizunari, aldaketa horren ondorioz asko sufrituko dugulako Orbanen jarreragaz eta Troiako zaldia hori izan dalako Europar Batasunean. Eta, nik uste dut Hungriari begiratuta, herriari zorionak esan behar zaio, azkenean boskatzera pertsona asko jundira, eta bosketaren emaitzak oso argiak izan dira. Eta horik mezu argia baita ere bidali egin dio, demokraziaren aldeko eta baloren aldeko alderdi politikoei. Gero beste aldetik, Europari begiratuta, hori aukera berria ikusten dugu. Kasu honetan, Magai Jarrek esan du Europarekin beste harremana izango duela, eta atzo bere lehenengo hitzetan ikusi egin dugu baita ere, eta beraz, guretzat Europan aukera izan behar da baita ere. Nik uste dut, gauza asko blokeatutak izan ditugula Orbanen erruz, eta beraz horiek desblokeatu egin beharko ditugu, eta baita ere, aldaketak sartu ikusi egin dugu Orban bezalako pertsona bat Europar Batasunean izatea zen motatako arazoak dituen, erabakiak blokeatzen, eta beraz, nik uste dut aztertu behar dela ze tratatu aldaketa edo zer egin behar dugun Europa barne baita ere, hori berriro gerta ez dadin ikasi behar dugu baita ere, azken urte hoetan bizi izan duguna, 16 urte izan dira Hungrian, ultra eskuinaren gobernu azpian, eta beraz, mundu mailan hauze seinale argia da baita ere. Hortze ardatzi izan dugu Donald Trump, Orban, Netanyahu, Putin, eta estatu mailan Vox alderdi moduan, eta beraz ardatz hori apurtu egiten da, eta, esan behar dugu hautagaia, irabazlea kontserbadorea dela, eta orduan baita ere prudentziaz etorri behar diren aldaketak begiratuta ikusteke, baina erronka nik uste dut beragan esperantza asko daudela jarrita. Konserbadoreak ez diren pertsona asko botoa emon diote, eta berak baitari horri erantzuna emon beharko dio. Bestela ere nazioartean hainbat fronte daude zabalik, besteak beste ekialde hurbilean, azkenean porrotean amaitu dira Estatu Batuen eta Iranen arteko lehen elkarrizketa horiek, Pakistanen bitartekaritzarekin Islamabaden. Egia da oso komplikatua zirudiera lehen hartu eman horretan nolabaiteko akordioa iristea, baina hurbiltasun gehiagorekin amaitzea espero zenuten? Guztiok geunden alde batetik itxaronpetzu, batzar horretara begira, baina baita ere bagenekien oso zaila zala adostasun batera heltzera bakarrik batzar batetan, naiz eta 20-21 ordutekoa izatea. Eta keskaz begiratzen dugu gertatzen ari dena ekialde hurbilean, alde humanitarioari begiratuta, alde batetik, eta eragin ekonomikoak begiratuta baita ere. Eta ez bakarrik, emaitza onagaz ezen amaitu batzar hori, gero orduak pasala ikusi egin dugu, zelan azkenengo informazioak esaten duten, hori Trumpek, adierazi egin du, Hormuz blokeatu egingo dauala. Beraz, badirudi negoziaketera ateak ez direla erabat itzi, baina sentitzen eta jasotzen ditugun berriak kezkagarriak dira erabatekoak. Hasi que, itxaron beharko dugu apurtzu beturrengo orduetan zer gertatzen den, baina guk gure mezua argi da. Kasu honetan, lasaitu egin behar da egoera, Libanon gertatzen ari dana ez dauka inolako eskubiderik, antze Netanyahu egiten ari dana, Israelen eragina oso handia da negoziaketan guztian, naiz eta mailan ez egon, eta deialdi bat egiten dugu diplomiaseari eta jente guztiak batzartu egin behar dira, ez bakarrik titularrentzako, atzetik baita ere lan asko egin behar da erregioan, egoera hau lasaitzeko, baretzeko, eta bake prozesu bat aurrera eroateko. Testuinguru honetan, Gazako gerraren kasuan gertatu zen bezalaxe, nahiko argi geratu da, Europar Batasunaren gaitasun falta, harreman, elkarrizketa diplomatiko horietan parte hartzeko, zerk egiten du huts Europaren kasuan, zergatik ez da inoiz horren parte? Nik kasu honetan ezberdintasunak ikusi egin ditut. Gazan
asko tartatu genuen jarrera bat izaten, eta batzar batzuetara, naiz eta lehen maikoak ez izan, zeudelako iritzi oso ezberdinak egoerari buruz, eta adostasunik ez. Eta presio soziala eta politikoa izan zen mugimenduak eragin zituenak. Kasu honetan lehenengo unetik, Kaiak Kalas ikusi egin dugu lurraldera mugitu inzala eta batzarrak izan dituela, telematikoki uste dute aurreko egunean ikusi nuelanik 40 estatuekin batera, baina nik argi utzi nahi dut baita ere, kasu honetan oso importantea dela baita ere erregioan dauden agentei ustea, hurbiltasuneko ezagutza hori eta harreman historikoa daukaten estatuen arteko eragin hori aprobetxatzeko, adibidez Pakistanek hartu duen rola. Titularretan egon behar da orain Europar Batasunak edo lehenengo mai horretan, ez dakit nik atzetik bai. Atzetik lan asko egin behar du, eta diplomazia erabili egin behar du, alik eta zailtasun guztiak bidetik kentzeko. Eta nik benetan, uste dut kasu honetan ezberdintasunak egon direla, eta nik behintzat rola uste dut, edo nik beste lasaitasunagaz ikusten dut, Europasale moduan Gazan izandako paperan baino. Baina bai lehen adierazpen bat egiteko, lehen adierazpen bateratu bat egiteko, 19 egun behar izan zirela deseskalada eskatzeko, ezakit kasu hauetan planteatu daiteken araudia aldatzea, 27 kideen batasuna ez duen zerbait aurrera ateratzeko, edo horrek suposatuko lukeen Europar Batasunak bere zentzua galtzea, ezakit. Bueno, bueltatzen naiz lehen Orbanen gaira, lehen komentatu dudanean, aukera hau aprobetzetu behar duela, Orban jaz dagoela aldaketak sartzeko, ahoz bateko erabakiak hartzeko era hori, gai bat izan behar du, ikusi dugulako, zailtasunak eta gainera batzutan Europar Batasun moduan ezin dugula funtzionatu, orain dela ez dakitzen bat urte funtzionatzen genuen moduan batez be, batzutan alakoak gertatzen direlako, eta beraz, erantzuna argi eta garbi. Baina baita ere berriro baliotan jarri nahi dut, Ediz Antonio Costa bezalako profilak izan ditugula, eta izan dituztela jarrera oso argiak bakeari deitzen, diplomaziari deitzen, bateratasunari deitzen, eta beraz Europako balore horiek dira babestu behar ditugunak, zaindu behar ditugunak, eta bultzatu behar ditugunak gauden lekuan gaudela. Zentzu horretan, duela minutu gutxi batzuk, Pello Txandonio EH Bilduko Legebiltzarreko bozera mailak esaten zuen, beharra dagoela Europa indartzeko, azken aldian estatu batuen atzetik ibili delako bere ustez, eta horrek sekulako kaltea eragin duela. Puntu bateraino ados daude berekin, edo nola erantzungo zenioke? Historikoki Europar Batasun harreman transatlantikoa izan du estatu batuekin eta aliatua izan da, eta gertatu egin dana Trump dagoenetik izan da harremana asko ahuldu egin da, eta ikusi egin dugula gure dependentziak argi eta garbi uzten dutela, zailtasunak ditugula aurrera egiteko energia arloan, edo alako gudak hasten direnean. Beraz, argi ez bakarrik Donald Trump dagoenako, baizik eta Europak subiranatasuna behar duelako energikoki, bakea eta segurtasuna bermatzeko, bere industria babesteko, eta orduan horretarako landu egin behar ditu harremanak konfidantzaskoak direnak eta oso garrantzitsuak dira, ez estatu batuekin, baizik eta orain hortzedeko baita ere Mercosur edo Indiarekin garatutako akordioa, Txinarekin mantentzen ari dira baita ere elkarrizketak, eta argi egin behar dauna da mundu mailan guk rol bat izan nahi dugu, baina rol hori defendatzeko eta gure lekua izateko indarra beharra dekogu. Eta horretarako gurea babestu egin behar dugu baita ere. Eta esan dudanean, lanpostu asko daude jokoan, une honetan, ikusi egin dugu krisialdia eta estatu eta ezberdinetan ezegonkortasunea handia dagola, eta subiranatasuna. Beraz, merkatu librea bai, akordio komertzialak bai, baina gurea indartuz, eta baita ere guretzat subiranatasuna edo estrategikoak diren
arloak, industrialak, automozioa, energetikoak, arrantzarako sektora, eta bitan ere nekazaritza eta lehen sektorea. Eta ezin ditugu horiek ahaztu inoiz. Bera aipatuko dugu Mercosurren akordioa, gai potoloetako bat baita zalantzarik gabe, baina segurtasuna aipatu duzula, naturen kasuan bai ez, Donald Trumpek kotxe atea ireki ziola Estatu Batuek NATO uzteari, eta horrek nolabaiteko urduritasun ere piztu zuen, eta horren gainean duela egun batzuk elkarrizketa batean zenioen ez nolako garrantzia zegoen Europaren segurtasunaren subiranotasuna indartzeko, nola egingo litzateke edo nola izatuko litzateke finantzazio gehiagorekin edo nola egin daiteke, nola lortu daiteke? Bueno, argi dagona da, segurtasun barik ez dagoela askatasunik eta horregatik daukagun menpekotasuna batzutan estutu egiten gaitu. OTANen edo NATOren inguruan, Donald Trump ez zuten genuen esanez, no? Ezken NATOk ez dit erantzun honik emon, nik egin ditudan mugimenduetan, eta NATO ez dago Donald Trumpen burukeriak jarraitzeko lehenengo eta behin. Eta ikusi duguna ikusita, Europak bere segurtasuneko zutabea indartu egin behar du. Europa mailan eta NATO barruan. Eta horretarako baliabideak behar dira, noski, guztirako. Subiranotasuna ez da doaka, subiranotasun energetikoa ez da doaka, subiranotasun industriala ez da doakoa, etxe bizitzan aukerak izatea ez da doaka, eta beraz hori mahai gainean jarri behar dekogu. Baina elkarrizketa zintzoa izan beharrea dekogu. Ez da bakarrik diru kopuruaz berba egin behar, eta askotan 105 hori datorre mahai gainera behin eta berriro, baizik eta zer egiten dugun, zelan koordinatzen garen, eta zemotatako subiranotasuna lortzeko. Hau ez da bakarrik misilak eta armei buruz berba egitea, hortze dekogu zibersegurtasuna, infrastruktura kritikoen segurtasuna, portuen, aireportuen eta barren protekzioa, beraz, gauza asko daude. Eta nik uste dut behar ditugula solasaldi lasaiak, azalpenekin, eta esaten, zenbat kostatzen duen gai bakoitzan gure segurtasunean subiranotasuna izateko. Zelan lortu heldu garen horretara, zenbat denbora behar dugun, eta nondik atarako den dirua edo nola koreatuko ditugun hauek guztiak aurrekontu baten, baina gauza guztien modua. Ekonomia kontuetan ere bai, arauak aldatu direla esan daiteke, lehenik eta bain Donald Trumpen arantzel horiekin, orain ekialde hurbileko gerra honekin. Kasu honetan, Europar Batasuna saiatu da, akordio horiek lortzen, aipatzen zenituen beste Australiarekin, Txinarekin, baina Mercosurrena ezinbestean aipatu behar da, maiatzaren batean sartuko da indarrean, eta oraindik ere sentsazioa da beldurra eta kezka daudela guztiaren gainetik. Zer gertatu da hor? Komunikazio falta bat egon da, edo benetan hitzeman diren tresna horiek ez funtzionatzeko beldur hori dago? Zer gertatu da hor? Nik uste lehenengo eta behin garrantzitsua dela esatea Mercosur akordio komertzial baino gehiago dela. Harreman politikoak indartzen dituela, diplomazia eta beste hainbat gai jorratu alditugula akordio horregaz. Eta gainera hori dela guk historikoki aliatu naturalak diren estatu batzuekin eta herrialde batzuekin. Argentina dekogu hortze, Uruguai, Paraguai edo Brasil. Une hauetan dekogu Aitor Esteban Argentina eta Txiletik ibilida Uruguaitik baita ere. Beraz, diaspora dekogu antzen. Eta guretzat akordio komertzial bat baino asko zere gehiago dala. Baina, bai, maiatzean indarrean sartuko da eta kezkak daude. Kezkak ez ditugu gutxituko. Normala da kezkak egotea. 30 urtetan egon gara akordio hau negoziatzen. Beraz, normala da zailtasunak edo beldurrak edo arriskuak egotea. Akordionen bitartez, merkatu aske espaziorik handiena sortzen dugu. Eta beraz, gauza batzuk kontrolatu beharko dira, noski baietz. Eta batez be, guk esaten duguna da, merkatua bidezkoa izatea, da bermatu egin behar duguna. Mercasurren eta beste akordio komertzialetan. Eta beraz, kezkak baldin badira hori fitosanitarioak erabiliko direla eta sartuko direla horiek erabiltzen dituzten produktuak. Edo hormonak okeletan. Eta horretarako babes neurriak sartu egin dira, lehenengo eta behin,
kontrolak areagotuko direla edo horren konpromisu hartu egin da, ez bakarrik Europara sartzerakoan, baizik eta herrialdeetan baita ere, sortzen diren herrialdeetan, eta gero baita ere diru laguntzak badazpada eragina izatekotan. Baita ere gobernantza modelu bat jarraipena egiteko, beste akordio komertzialetan ez dagoen gobernantza eredu bat. Eta beraz, hementze guk defendatzen duguna edo azaldu nahi duguna da, beldurrak ez gaitu mugiarazi behar edo gelditu behar, aurrera pausuak emon behar ditugu, batez be kontutan izan da mundua zelan dagoen, eta historikuki gure bidelagunak izan direnak, orain ez direla hain lagun, eta beraz, konfiantzan oinarritutako harremanak behar ditugula, harreman diplomatikoak, politikoak, sozialak eta komertzialak baita ere. Eta horretarako, Mercosur aukera izan daiteke, batez be, industriarako, automozioa sektorearako, finantza sektorerako baita ere, teknologia arloan, kontratazio publikoetara garatzen diren infrastruktura asko garatuko dira, adibidez Argentinan neu egon nasoin dela aste pare bat, eta infrastruktura arloan erronka handiak dituzte, eta hortze bai aukerak izango dabe euskal enpresek, da horiek da begiratu nahi ditugunak baita ere, aukera Euskadirentzat onuragarriak diren aukerak defendatzeko beti ere aliantza demokratikoak eginez eta gure lanpostuak defendatzen. Etorkizun ekonomikoa beraz horrelako akordio hitzarmenetan egongo da oinarritua? Barkatu? Etorkizun ekonomikoa, Europar Batasunarena, esan dut, lehiakortasuna, egonkortasuna horrelako akordioetan egongo da oinarrituta. Egon beharko da, eta egon behar da. Eta nik uste dut egon dela baita ere aurrekoetan. Beti ikasten dugu ibilbidea egiten, eta nik uste dut ikusi digula beste akordioetan utzuneak egon direla, eta jenteekin jezartzen garenean, klasterrekin, edo, berdin zait, ze sektorekin jezartzen garen guztiok esaten dabe, beira, une honetan guretzat oso garrantzitsua da burokrazia murriztea, gauzak errazagoa egitea, bizimodua egiteka, ez bakarrik enpresarioi edo bai langilei eta baita pertsonei baita ere tramiteak egin behar dituztenean, eta gero bidezko merkatua bermatzea. Hau da, Europara heltzen diren produktuak, guri eskatzen digutena, eurei bebai eskatzea, eta gero baita ere, guk esportatu nahi dugunean, eta bere lurraldetara, edo estatuera jo nahi dugunean saltzera, eurek bebai merkatu aske hori bermatzea. Eta zentzuzkoa da hori eskatzea, eta beraz hori da defendatu duguna orain arte, gaur eta bihar defendatuko duguna baita ere. Horrelako akordioak negoziatu eta sinatzen direnean, behin eta berriro ikusten dugun figura Ursula von der Leyenena da, figura zentrala izan da zalantzarik gabe azken urteetan, eta azken egunetan Radio Euskadin eman zenuen elkarrezketa batean bai kritiko xamar entzun genizula von der Leyenekiko, berean zentratu behar duela, eta bereak ez diren eskumen batzuk ez lituzkela bere gain hartu behar, bere figura noizbait zalantzan jarri duzu, Hemen baita Europan eta Ursula von der Leyen eta bere taldeagaz gertatzen dena, ez da ezberdina hemen estatu mailan gertatzen denagaz adibidez. Une batean talde bate aurkeztu egiten da eta gobernu eta egonkortasuna sustatzeko eta bermatzeko hori erraztu egiten da, baina hortze badaude zerrenda eskakizun batzuk eta zuk defendatzen dituzun baloreak, programak, proiektuak eta abar. Eta ikusten duzunean erabaki hartzen direla eta edo jarrerak hartzen direla horrek defendatzen ez duena, altzatu beharra dekogu eskua. Eta hori da egin duguna. Eta nik aurreko egunean baita ere 3 momentu identifikatzen dituen argi eta garbi. Lehenengoa Gazaren inguruan gertatutakoarekin, eta behin eta berriro eta ozen esan dugu baita parlamentuan bertan hori gelditu egin behar zala eta Europak mantendu zuen jarrera onartezina zala eta bakea bultzatu behar zuela eta ezin genuela onartu adustuzunik ez egotea, lehenengo izan zen. Bigarrena, estatu batuekin akordioa eta ez akordioa, nik uste dut atera ziren argazkiak oso gogorrak izan zirela. Zeren akordio komertziala eta egonkortasuna agente ekonomikoek eskatu egiten
zuten, hori bebai kontutan izan beharra duko, eurek esan duen, guk baditugu komertzio internazionalean eta salmenta asko antze, eta behar dugu estabilitate apurbet, eta beraz akordioak behar dugu. Gauza zen, akordio hori oso ona ez denean, argazki horretan agertzea irifartzu edo lorpena balitz bezala, ez zen gure gustekoa, eta hori esan genuen baita ere. Eta gero, hirugarren une horretan, Donald Trumpek egin dituenak ostean, Ursula von der Leyenek esan zuenean, badirudi munduko orden internazional hau aldatu indela, hori egia da, baina zirudien guk hori uko egin behar geniela, eta azemotatako gudan edo baloreak galtzeko, prest geundela zirudien, orduan beraz, mesua argi eta garbi. Ez, guk hande Ursula von der Leyen eta bere taldea, eta ez guk, Europa mailan zentroan gaudenok hori, da talde hori babestu genuen, demokrazia sustatzeko, Europar baloreak sustatzeko, Europa indartzeko eta subironatasuna lortzeko, zutabe soziala babesteko, zeren Europaren ezaugarria zutabe soziala da, estatu batuekin edo Txinarekin konparatuta, eta beraz, hori mai gainean edo gogoratu egin behar diogun guztietan, argi eta garbi egingo dugu, zalantzabarik. Von der Leyenek eskuartean badu beste erronka bat, zuek ere bai amaitu horretik galetu nahi dizut, hurrengo hilabetetan izango baitugu izpide. Aurrekontuak dira, beti bezala negoziazioak zailak aurreikusten dira, gainera batzordearen lehen proposamenak jada hainbat kritika jaso ditu, negoziazio horietan zuek non jarriko duzue fokua, zintzuk izango dira zuek defendatuko dituzuen lehentasun horiek? Lehenengo eta behin zentralizazioaren aurka mezu argi bat, eta horiz da lehenengoa, zeren aurkeztu zuten programan, ikusten genuen estatuetara bideratzen zutela programarik nagusiena, eta hortzen nahaztu egin zutela nekazaritzako aurrekontua, arrantzarako aurrekontua, segurtasun gaiekin nahaztu egiten zala, eta esan genuen. Ez, jaun Andreok, hemen Euskadin eta erregioak eta estatu eta Euskadik bezalako nazioek bere lekua dekotu, geure instituzioak ditugu, geure kudeatzeko kompetentziak baita ere, eta beraz hori errespetatzea gura dugu. Lehenengo eta gehiz, beraz dezentralizazioa defendatuko dugu behin eta gerriro, eta gero orekatutak egon behar diren aurrekontuak. Esan dugu nekazaritzako aurrekontuaren murrizketak eta arrantzarako aurkeztu diren murrizketak ez direla onuragarriak, ulertzen dugula egoera aldatu dala, baita ere ikusi dugu COVID eta gero, Ukraina eta gero, aurrekontuak malgutasuna behar dutela, eta horren alde gaude, baina hori ezin da herrialdeen edo Euskadiren kompetentziak kenduz edo urratuz, edo lehen sektoreari aurrekontua desagertuz edo asko murriztuz. Ikusiko dugu zer ematen duten, Oianek Erregoitia Eaiotaren eurodiputatua, eskerrik asko beste behin gurekin izateagatik. Eskerrik asko zuei, plazer bat betiko moduan. Eta ordu honetan, Asier, nora begira, hasiko gara. Esaterako Araban errenta aitorpena aurrez aurre egin daiteke, gaurtik hasi eta ekainaren 25 arte. Arabako Aldundi